Gipuzkoa erdialdera etorri gara gaur. Mendiz inguratuta dagoen herri batera, Tolosara. Ibilbide polita bezain luzea egingo dugu, Araxes ibaia ardatz hartuta. 42 kilometro mendi eta muinoetan gora eta behera. Ez dugu ez, erronka makala. Araxesko itzulian, gailurrak, istorio hunkigarriak eta gonbidatu paregabeak izango ditugu. Az dadila ba, gailurra martxan. Apa, egunon, ekipo. Ondo lo inda, torzate? Beharko, 42 kilometro dituzue aurrean, Maratoi bate, Andoni. Korrika jungo zate, ala? Ez. Ni ez behintzat, Hauetako bat behar bada, Bueno, zuen nondik etorri zate? Ni Lehorretatik. Lehorretatik. Ta izena? Nien Angel, Amena Barro. Amena Barro. Etorri naiz seme alabakin, anai arrebakin eta hilo bakin. Miguel Angeli ez usteko ederra prestatu dio alabak. Eguna, egia esan da, sorpresaz beteta egongo da. Edurne pasaban bera ere, gurekin izango dugu. Horea izango da guztiontzat aldamenean izatea. Kuadrilla, borilla. Errenteritik. Eta junen egoaken elkartean parte hartzen dut. Zuen nondik etorri zate? Lehorretatik. Danak Lehorretatik. Lehorretan mendizalea bada orduan, Irati ere mendian ibiliko da, mendiaren barnean zehatz esan da. Ibilbide bitxi egingo du gero asteasun, Bernardo Atxagak lagunduta. Eta pelikuletako zein benetako istorio harrigarriak ezagutuko ditu bere bidean. Bueno, zu antolatzailea, dena prest daukagu? Bagot, bai. Bai. Oso dena listo dago. Eguraldia da karri dugu, Kargatutakoa, guk enkargatutakoa. Gu etortzen gea, eguraldi hona aldi badu, beste ez etortzen. Eguna izugarri polita izango da, istorio ederrekin. Harrituta, unkiruta eta asko ikasi da amaituko dugu gaurko martxa. Ezina, ekinez egin daitekeela erakutsiko dugu, bai horixe. Ondo, bai, Irati. Da, zure gurekin etorriko za, edo? Ni, bakizu Andoni, beste plan batzu izate ditu dela eta oraingoan ere badokat agenda bete-betea. Zu saltxera za, Bai, eta ibiliko naiz, salseatzen ibiliko naiz hortikan. 42 kilometro eta piku ditu Andonik aurretik. Maratoi bat baino gehiago. Tolosako Amarotza osotik irtengo da eta 4 hornidura postu topatuko ditu bidean. Otxabion taldeak freskatzeko aukera izango du oso modu berezian. Eta azkaraten 18. kilometroan atsedena hartuko dute lehenengo hornidura postuan. Handik Arribera jeitsi, gero Santa Barbara aldapa gogorra igo eta Gaztelurantz joko dute Tolosara bueltatzeko. Guztira 2000 metroko desnibel positiboa igoko dute. Ni berriz Tolosaldean geldituko naiz esperientzia berriak bizitzeko prest. Usturreko horietako leizean sartuko naiz. Kostata, baina lortuko dut. Gero asteazura joko dut muskerraren bidea egitera, eta azkaraten Andoni eta bere taldearekin elkartuko naiz. Handik altzora, eta bukatzeko, nola ez, Andoniri itxarongo diot Tolosan. Zu hori inguruan horribiliko zara. Nire martxa propio ingo dut. Oso ondo, bueno ba, hasi ingo gara, bai? Bueno, Irati, gauzatxo bat, Bai. Irati, ikusi duzu Miguel Angel Amena Barro edo hori. Bai, familia osakin etorri da. Hori ba, Bai. eta hola sorpresatxo bat eman nahi diote eta uste zure laguntza beharko duela zen, beran erekin joango da. Bale, bueno, azkarateko hornidura posturako zerbait pentsatuko dut, Andoni, nire kontu. Bale. Dena den, sorpresa asko ematen zabiltza azken aldi honetan, Bueno, bakizu, gailurra martxan honakoa da, Bai, ezta? Ustekabeak eta istorioak eta, bueno, egingo dut zer, ezta? Bai, egingo dugu zer. Ba, minutu gutxi Bai? falta dira hasteko, beraz... Martxa. Eutxi, Animo! Agur! Hasi gara martxan, 42 kilometro dauzkagu aurretik. Haze oroitzapenak datozkidan burura. Orain dela 24 urte egin nuen nik ibilbide hau. Eta gaur ere, bukatzea espero dut. Oraindik nahiko sasoiko nago eta. Igor, egunon, Egunon, Andoni, egunon. Arrabatu gaituzu, ezta? Danak atera ja? Bai, dena martxa eta dena ondo dijo. Oso ondo, bueno, Araxeseko ibilaldia, Bai. Amaroz auzoan sortutako gauza bada, ezta? Bai, jatorria ala du, 1989 auzo elkartearen 15 urte hurren azala eta entzuten martxa antolatu. Eta arrizkio, 2 urtez behin antolatzen da. Zenbat kilometro ditu? 42 esan diratik, ez? 42. Zera biltzen, atragak aldatu itxitxun eskotan, errepideak kentzen goaz, eta kontuatu bai pixkanaka luzatzen nahi, hasi que gogorra ingo zaizu. Bai. Bai. Azkenean 42, 198 bauzka ordu maratoia bezala, Gehitxo. Gehitxo? Pixka gehiago. Bueno, ez ba desanimatu. Forman ez dorko zea, Bai, ia bagizu martxan, astero bat egiten dut, Gu baino beto zodezu, asko zodetu. Araxesko itzulia erronka zaila izango da Andoni eta bere taldearentzat. 42 kilometro maratoi bat dira eta kostako zaila ondo baitzea. Noiz hasi zineten zuek antolaketan? Azken... Duela 8 urte. Partaidetza gainberazi joan eta... Han?
Bai. Ia arazoren bat ezan, bat hanka usi duela edo hartu lasai. Venga, gu aurre egingo dugu, hartu. Venga, gozen. Zer dan. Egun gogorra dauka Andonik aurretik, baina lortuko du martxa amaitzea, ziur nago. Nik nire ibilbideari ekingo diot, Usturreko Magalean Iñakirekin geldituta nago. Espeleologoa da bera, eta esan didanez oso leku berezia erakutsiko dit gaur. Kaixo? Iñaki, iritsi naiz. Bai, ondo. Ondo? Bueno, kontatu pixkat. Noiz hasi zinen esperologian. 14-15 urte. Noiko gazte, ez? Bai. Nola Bai. ezagutu zenuen esperologia? Bakizu, hernion dago zulo bat, guazen ikustera. Eta hola pixkanaka Linterna batekin txikia, eta bueno. Hernioko Iturriotzko basuloan piztu zitzaion Iñaki Alonsori espeleologiarako grina. Orduz geroztik Amarotz eta Sumardi mendi elkarteetako kidea da. 28 urte daramatza lurraren erraietan murgilduta. Ez da harritzekoa beraz, arkeologia lanak ere egitea. Bereko basulo kutxuren artean, Leoneko balporkero dago, 220 metroko jaitsiera duena. Bueno, eta gaur ikusiko dugun honek, ze ezaugarri dauzka, zenbat metro... Daukat 17 vertikala eta 100 metro. -20 berentzat eta gero 100 metro... Bai, gutxi gora bera. Bueno, orduan txikitsua da, ez? Txikitsua da, baina politea. Zer da, pribatua, finka baten barruan dago? Dago terreno pribatuta, baina... Bale, bueno, bai, kontatuko beno idazu. daukagu, osea, que lasai. Bale, guazen. Venga. Irati flipatuko du zima honekin. Sortea handia dugu. Edozeinek ez du lortzen leize honetan sartzeko baimena. Benetan berezia dela dio Iñakik, eta horregatik ausartu naiz jeistera. Leku estuak ez zaizkit bat ere gustatzen, gaizki pasatzen dut eta urduri nago. Ea azkenengo momentuan ez dudan atzera egiten. Iñaki! Esan. Nik hori ikuste dut oso estu. Hemen sartzen geha, zutani. Seguro? Bai. Seguro. Bueno, banoa, Nahiagut 8 ordu entrenatu, olako zulo txikietan ibiltzea baino. Amaita! Hemen pixka tripa sartu, Hemen tripa sartu, bai, zuk animoak eman. Mani joa, Iñaki, mesedez. Ez du zegoaz atitxo hori, me cago en zot. Eskerrak hemen zabaltzen dala asuntoa. Rapel bolatu hau polita da, Hau bai. Zuentzatira, besti honen lerroak, kantu honen leloa. Angel, kuadrilla errakarri zule horretatik, Bai, alaba saiatu da, jendea ekartzen eta... Orduan, zelaira da meritua, zelairina? Bai. Bai, Ja saiatu da, bai. Bueno, zu mendizale porrokatua izan omentzia, ezta? Bai, ala izan naiz, bai. Miguel Angel Amenabarro legorretarra ezkondu eta gero hasi zen mendira joaten. Ordu ezkeroztik, naiz eta osasun arazoa geuki, nola edo hala ez dio inoiz mendira joateari utzi. Tolosako alpino Uzturreko kidea izateaz gain, legorretako ikastolako mendimartxak antolatu ditu urte askoan. Bere bizitzan 700 mendi baino gehiago igo omen ditu. Nola da hor, erronka bada 100 mendien eta? Bai, Euskal Herriko Mendizale Federazioa dauke, 100 mendi itxeko ostakoxe dauke jarrita, Bai. Euskal Herri eakusteko eta ezagutu dezagun. Hori da, aurreneko 100 mendik inberdue 5 urtetan. Da zenbat aldiz egin dezu hori? Ehuneko hori? 4 aldiz. 4 aldiz? 4 aldiz. 100 mendi itxeko erronka hori hasi nintzen 1981an, aurreneko gizan egin nituen 5 urtetan, eta beste 4 urtetan. Oain berriz 5. itxen saietzen nahi naiz. Zelai, zuk txikitan haiekin guztua jutu zinen esan egie, Ez, txikitan batez gaina. Batez? Batez gaina. Beti arrastaka ematen ninun, eta nahiko meritu izan du egia esan eskerrak tematu zen, eta horri esker gaur egun guztua jutegea. Betxo, eskertu beharra dago, ez? Bai. Miguel Angel, alare, lehen esan diazu, ez? Mokorretatik, kaderatatik eta operatu zaude? Bai, bi operazio dauzket, bi hankak, bi kaderak operatu dauzket. Eta hor egon naiz denbora baten, mendia igo gabe. Ni orduan juten nintzen alpinokoekin irteerak antolatzea, ni txofer juten nintzen, uzten itun toki baten, eta besten jaso. Zenbat kilometro dituzu orain? Gehiena 12-13 bat egin ditut. Gaur osoa ingo ez du? Osoa ez. No haino juteko esperantza edo gogoa duzu? Azkaratea iristeko asmoa dauket, eta hola nire errekorra jarriko dute
nire buruntzako. Han izango ditu launek gero sorpresa emateko, eta, bueno, nik uste ez dula ezer espero, eta gustauko zaiola. Eskertze dizute, etorri izanaz, nolako mendizalek, gu gailurra nolako mendizale nahi ditugu, benetakoak, Zu zeure martxan, Ba, ni ala jongo naiz. Venga, hemen aldapatxo gau, Hori da hori mendizaletasuna. Ez da harritzekoa Miguel Angelen menditaldekoek sorpresa bat eman nahi izatea. Azkaraten, ikusten dituenean, ez dakit nola erantzungo duen, baina ez du ezertxo ere susmatzen, hori seguro. Azkenengo zatitxo hau bai, Iñaki, baina me cago en zot. Hor bazion zati estu bat. Iñaki, noiz jaitsi zinen lehen da biziko zona zu? Guain dala 3 urte, 4. Eta ikusi zenuenean? Oso polita. Kulturre oteko oso polita. Hau zera, kobazulo ditzen zaio ez? Sima edo zezberdintasun dago, sima... Hau da sima bat, zergatik daukat. Sarrera bakarri da vertikala. Eta sarrera vertikala denean da sima? Hoixe. Eta kobazuloa da sarrera horizontala? Bueno, Iñaki, barneratuko gara siman barrena eta erakutsiko idazu apurtxo bat inguru hau? Hoixe, bai. Horein, dana zabala, ez da? Ez. Iñaki txiko ditut eta pasako naiz. Ez du dago hor, Guain hemendik. Guazen? Guazen. Txabal. Hau zeda, sugea bezala, arrastaka? Bueno. Jodertxo. Irati oso ondo ikusi, Piskat urduri, baina, bueno, nahiko ondo. Nik benetan esate dizut, hor pasatu dan estuasun hori, ikusten nula pareta nire aurpegian nola pega inda. Baina, zuk ere sentitzen duzu ere agobio hori, leku estu batzutan? Leku batzutan, bai. Hemendik aurrea ja da dena... Bai, jarraituko dugu orduan. Bai, dena zutik, eta... Oigo, Iñaki, hemen piragoa dago, Bai. Oge bai. Lakua, pasatzeko, cruzatzeko. Bai, normalena izango garitzu esan, piragoa bat. Ez da normala, baino... Zein jaitsi du hau? Piragoa nire laguna. Bai, benetan? Bai. Joli. Edo nor sartu daiteke ona? Guain ja, zima dago terreno partikula baten, baimena eskain behar da. Baina edo nori igual ez diote emango baimena sartzeko. Lehen bai, baina jendea da oso... Ez dakit. Ez da respetatzen ez talaktita, ez talakmita, eta puskatu, eta ez dakit, eta orduan... Orduan ja moztu zuten pixkat rolloa, esan zuten, hau ez baldin da respetatzen, akabo. Goixe. Zer gehiago dago, hemen bestaldean? Beste laku bat. Beste laku bat? Bai. Eta hor amaitzen da? Bai. Zikulen ezibili kobazulo baten barruan, piraguan. Hori probatzeko modukoa bada, Venga. Bai, venga. Bai. Ez nuen inoiz pentsatuko Usturre mendiaren barruan horrelakorik egotea. Zorionekoa naiz, ez dira asko hemen barruan sartzeko aukera dutenak. Merezi du hasieran apur bat sufritzeak. Piraguan ari naiz lurraren barrenean. Izugarria. Ze polita. Oso no. Bueno, hau tengo dugu, a ver, bestela. Hau izan da brutala, ze ona. Bueno. Ondo, Zemuz. Eskerrik asko, izan da kristona, oso esperientzia polita. Ni astea zura noa, oba bara, urren arte, bale? Mila esker, musu. Agur! Otxabiora iristen ari gara, 8 kilometro omen da, beraz, bueno, hasi eta ia berotzen hasita gaude, lehenengo mokaua ia egiten dugun, ze goizean goize baraurik irten da, hemen gero pajara ere erraz harrapatzen da, Oraingoz izerri pixka atera dugu, baina, bueno, oraingoz ondo. Oraindik beste 34 kilometro falta zaizkigu, beraz, bada oraindik bidea aurretik. Txabio, paraje polita hau. Hemen jende eleante dago,
Kaixo, egunon. Egunon. ¿Y por la noche? Gabon. Es egun off. Venga, champaña fresco. Egunon! Apa, Kaixo. hau normala aldao, hau beti egiten da, o? Normala, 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 etxe noteadek, normala. Hau amarozko martxa bakarrik egiten da? Bai, nik egiten ez bintzat, bai. Bai. Hemen bakarrik edo. Eta nola hasi zan hau egiten edo? Hasi ginen kartzen lagunentzako. Baina hola jantzita? Ez, hau ja geu gertu zauzen. Bai. Gu hasi ginen, mezmediz jantzita. Jendea hasi zan, txampaina. Hasi ginen, Jendea, bigotiatik idu, bost botella. Urte baten esan genuen, txampaina mateko pixkat aldatu berko jo, pixkat, tankera pixkat. Txoritsua eta, Hortuzkio. Eta hori pasatzen den guztiri mati duzu txampaina? Nahi duentzako. Bai. Nahi duentzako. Eta jarrita egin eta txampaini zerbitzen. Hori nik rekorridoa binunen, ez zan gertatzen. Urdun ez zeon, ez da urik ere hor. Bain galdera bat emaizu zera, txampaina ala kaba? Kaba, txampaina, kaba. Bueno, ez dugu Katalunia maite dugu. Frantziare bai, eta eateko baldin bada, Freskoa, kaba. Bueno, traskat orduan. Venga. Jo, gaina, honek indarra emango dugu, ondo bukatzeko, Bueno, Kataluniako kaba. Gailurra martxan, Ondo, Kataluniako amarozko kaba esango dugu. Amarozko kaba. Earki sartzea gaina. Zelai, zure ja mendizale porrokatu da, Bai. Behatzago garrantzitsua da mendi, ez da? Oso. Alaxe izan da bizi guztin, eta operatu zanezkeo, ez genuen uste hain ondo jarriko zanik, eta hola ibiliko zanik egia esan. Gaur ilusio ondio duke, martxa ontarako. Oso pozik dago, bai, guztu da bil. Azkarateraino iritsikote da, bai. Bere buru erronka jarri dio, eta azken aldin esan du 13 kilometro inguru da bilela, azkarateak geixo izango je, baina nik uste lortuko dula. Zean, nik irateri esan diot, launtzeko eta hor omenalditxo bat edo zuek ibiza ete hor, eta, Bai, pixkat eskertzeko baina arte indun guztie, eta mendia hainbeste jende lagunek eta familia erakarri izan noi, eskertu nahi diogu. Hori da, bauka meritu latza, Bai. Pixkat ezinen baldin badait bultza ingo dio, launduko dio, eta eramango dugu. Hori da, eramango dugu. Guazen ba. Nik ere martxa txiki bat egingo dut gaur. Asteasuko muskerraren bidea. Obaman murgilduko naiz, eta nor laguntzaile hobea sortzailea bera baino. Bernardo Atxaga idazlea. Bernardo, egunon. Egunon, ondo. Ze izala behiratzen, hau zu alzara? Bai, uste dut... Doktore jarri zetuzten. Antza daukara, bai. Bueno, Bernardo Atxaga edo Joseba, Irazu, Jose, nola dituko dizu? Bueno, bitara ibiltzen naiz. Ni herri honetan gainera ez naiz ez Atxaga, ez Joseba, hemen naiz Jose. Hemen Jose? Hemen Jose, ja. Asteazura ekarri nauzu, baino zuetzara asteazuen bizi, ez, momentu honetan? Bizi, baino hemen jaio nintzen, eta 14 urte arte bizi izan hemen. Bernardo Atxagaren ama irakaslea zen, eta euskaraz alfabetatzen lagundu zion. Atxagak txikitatik idazten du, ipuinak, eleberriak eta poesia besteak beste. Euskal literaturaren erreferentea, euskal idazleen artean irakurriena eta itzuliena da. Makina bat sari jaso du, eta bere nobelak zinemara ere eraman dituzte, Obabakoak tartean. Aizu, Bernardo, muskerraren bidea jartzen du hemen. Barneratuko gara apurtxo bat Obama inguruan, eta kontatuko didazu muskerraren bidearen inguruan. Bai, kontatuko dizut, baina aurrena pentsatu inbar dut. Pentsatu inbar duzu? Ez pentsa buruz dakidanik, Nundik dator ideia hori esan? Bueno, aurrena esan behar dut, hau da, bide hori dago asteaz. Kantak esatezu bezala paseitxo bat da. Nundik dator paseitxo horren arrazoia? Denbora dago, ez dago bakarrikan ikusten deun, gauza fisiko hau, dago baita ere ikusten zina den hori, denbora dago, etxiak denbora daukate, elizak denbora dauka. Eta orduan, muskerraren bideak egiten duna da, denboran bereziak izan diren toki horiek batu. Hori da. Orduan, olako tokiak erakutsi egiten ditut. Baita esan behar dut, asmatutakoak ere, edo nire liburuetan nik okatutakoak. Asmaketa ere beti dator gure esperientziatik, Eta orduan ni bizi izan hemen eskolan hemen ibili nintzen, eta zesan dut, aurreneko aldiz belaunak hemen segurratu nituen, erorita. Zure esperientziatik asmatutako ze leku daukagu muskerraren bidean? Nire esperientziatik erabilitakoak daude hor goian elizaren ondoan daude eskilara batzuk, armaila batzuk, eta hor dago muskerraren eszena bat, hori da,
ume batek beste bati belarritik musker bat sartzen diola, eta musker horrek gero burua, edo burmuina jaten diola. Hor goian da, ez? Hoi elizaren inguru hori. Hor daude atal asko, geltoki asko, eta geltoki bakoitzan dago zu histori bat. Batzutan muskerrari buruzkoa, eta beste batzutan zakurra morratei buruzkoa, eta beste batzutan zakit karlista general baten historia daukazu. Hori bai, ez? Bueno, Bernardo, iristen ari gara lekuetako batera, ezta? Elizmendita eskolako umeak hemen. Tu azaltzen zara hemen? Bai, hemen egon behar. Bai, hau hauxe naiz. Hauxe zara zu? Bai. Joder. Hori dira, ordu 9-10 urte genituenak, ez? Nik argazki horri buruz asko hitz egiten dut, eta hor hasten da muskerraren kontua, ez? Ikasle batek, horietako batek. Bai, lehen aipatu dira zuen. Zeinek, nik uste dut honek, muskerra sartu ziola aldamenekoari honi, ez? Bernardo, kontatu pixkat orduan orain zure inguruan. Noiz hasi zinen idazten? Idazten hemen ikasi genduen, kaligrafia ere hemen egiten, behin da berriro. Zer bultzatu zintuen idaztera? Izan zen gogoa, gero ez da inerresa batzutan bizitzan gogo hori betetzea, ez? Eta 28 urterekin, erabaki nuntan hauztea. Bin galdetu zidaten zer izan nahi nun, da aurreneko kolpean esan amenun ekonomilaria izan nahi nula, egunero 1000 pesta irabazteko, hori izan omen nuen. Baina gero ekonomilari egin nintzen da segituan utzi nuen. Esan idut asko zazen nahiago nuela idazle izatea, ekonomilari izatea baino. Guretzako azkenean idaztea eta bihurtzen da bizitzeko modu bat. Bestela ezin da, zuk ezin duzu esan, atxaldeko behatziak dira eta ideia hon badaukat, baina ez dut idazteko ze oain ez da lan ordua, hori ezin duzu egin. Eta idazten hasieran gazteleraz hasi zinen idazten? Aurrenekoa bakarrik, Bilbora jun arte. Begiak zabaldu, Bilbon zabaldu zenituen da zen zuen? Han zeuden, Gabriel Aresti eta Xabier Quintana, eta haien bidez, ni jabetu nintzen, Euskalduna nintzela baita idazteko orduan, ere izan itekela. Arestik esan zidan, baina zu astea zugua izan da, zea izea erderaz idazten. Ez dakit. Orduan, euskaraz idazi barko duzu, ez? Orduan, Arestik izan zen, esango nuke, ni Arestik disiplua naiz, neurri handi batean. Bueno, Bernardo, nik hemen utziko zaitut paisaje eder aurrean daukagula, da nik azkaratera, Andoniren gana nire martxa propioa jarraituko dut. Mila esker. Zurire bai. Eta aurren arte, lasero bat. Agur. 15. kilometroan gaude, eta nik ere ezusteko galanta prestatu diot taldeari. Munduko emakumezko mendizale onenarekin geratu naiz. Tolosarra izan da, ezin falta gaurko martxan. Beitu, zein da hemen? Pasaban! Egunon! Zemuz bizitzea? Ondo, zuei hemen etxoiten, kosta zaizu etortza, Bai. Lasai etorri zate. Beitu, hemen txe, kuadrilla honekin. Ikusiet. Bueno, banuen zu hemen gailurrian ikusteko gogoa, Nik zuei hemen zuekin eoteko gogoa banu. Baina esan zidaten, eske tripa honditu egin zaio, eta nola ekarriko dugu bat. Oida, eskerrak etxoin dezunek, pixka jezi zaitenik. Oendik ipu falta zaiten. Zorionak, Eskerrik asko. Zure azken gailurra, Amada Blan. Que bueno, pentsatu, bai. Aizu, zemuzko gailurra izan da azken hau. Zaila, beste baino zailagoa. Bai, baino polita. Gaina hau betiako da. Beti esaten dut ez da, nire 15. 8.000koa beti ama izate izango litzatekela, eta hori ere, oraintxe bertan, bete dut. Edurne Pasaban Tolosan jaio zen orain dela 54 urte. 14.000koak igo zituen lehen emakumea izan zen. Oso gazte hasi zen mendian, 16 urterako Alpetan zebilen. Bere erronka 12 urtean burutu zuen. Lehenengo 8.000koa Everest izan zen 3. saiakeran. 2010an Xixa Pagmarekin lortu zuen bere ametsa. 14.000koak egiten lehenengo emakumea mundu osokoa. Lehenengo euskalduna zen euskalduna eta mundu osokoa. Kostata ez? Hombre, luze, urtek eta, baina, guztoko lekun aldapik ez esateuet, eta urte politak izan dira, 2001-etik 2010a. Gauz, zaila pasaitugu, momentu latzak, baina azkenean ez nuke zer aldatuko urte horietatik. Ondo, zu, hemen Arrasesko martxa egiten ari gara, Maroz, Tolosa, zu Tolosan eskalatzen mendian da hemen hasi zinen, ez da? Tolosan, ez? Bai, Tolosarra naiz, Tolosan jaioa eta hemen hasi nintzen, Tolosan mendi elkarteak ditugu. Jendeak beti esaten dit, eta nola hasi gaitezke mendian eta horrela. Importantena hori da, ez? Taldea ukitzea, jendearekin ateratzeko, eta... Ze garrantzitsua den, ez da? Oso garrantzitsua nire ustez hau da. Ikasita joatea, eta gero behar denean gogatzea, ez da? Oida, bakoitzak bere limiteak jakin behar ditu nun dauden, ez? Eta ni badakit nire limiteak nun egon dira nire bizitza guztian, badakit kabi bateko gailurra egiteko bide normal batetik igo behar detela, eta ezin detela ez dakit nungo arista hori egin, ze
nik ezin dutelako hori egin, eta horrek ere balio du, ez? Bakoitzak bere limitea jakitea nun dauden. 14.000ko hietatik bat esan behar didazu. Nik kabirekin gatu genitzeke, bai. Ederra dela esaten dute, ez da? Oso polita, bai. Zaila eta, nik niretzako 8.000korik zaiena, beti esaten dut, urte horietan dagola bizitza bat kabiren aurretik eta ondoren. Ez neola prestatuta area juteko, 6-8.000ko eginda nauzkan, baina mendiu beste rollo batetan zeon, ez da? Gertatzena oso talde potentea naukan ingurua momentu horretan, eta gonbidatu egin zidaten joatera, eta suerte handia. Azu ausart xamarra izan, zinen ausartazu, Bueno, egia da... Ausarta, ez dut esan burugabea, baina ausarta, aurrera egin behar da, Bizitzak oportunidadeak etorrite zaizkizu ez da, eta bai izan naiz, trena pasatzeanen, bintzat saiatu, montatu eta aurre egin. Gero, ere, ezin bali bada, jetxi eta etxera bueltatu. 8.000ko batitea, sensazio izugarria da, ez da. Azkenean, mendizale batek beti izan nahi du goimendia ikusi eta Himalaia ezautu, ez? Eta lehenengo aldiz 8.000ko bat egiten duzunean, ez duzu, zure ametsa betetzen duzu, ez da. Dara 2001 eta 10 tarte hortan, izan zenuen hor jualdi bat, ez? Ez dakit, buruak ze esaten zizun, ze esan zizun hor momentu batean? Bueno, bizitzako 10 urte horietan, denbora asko da, eta jendea, personari gauza asko pasatzen zaizkio, ez da. Ni oso goiz hasi nintzen Himalaian 2001ean, 24 urte, 25 urte izango nituen, eta gero 2005 bukaeran, 2006 hasieran hor izan berakada handi bat, 8.000ko eskalatutan euzkanean, nire buruari galdera asko egiten hasi nintzen, ez da? Ea egiten nuenak sentidua zeukan, orduan 31 urte nituen, bizitza beste gazten edo nire edadeko jendearen oso desberdina zen, norberak bere buruari galderak egiten ari. Azte zaizkio, hau, da nik nahi detena egin, nola izango da nire hemendik urte batzutara ze gertatuko da, mutil guztiak utzi egiten induten. 12 betetik 6 kanpoan pasatzen dituen, osea, Arrantzale baino okerrago. Oida. Eta orduan, 2005 bukaeran, hor, joia handi bat izan nun, depresio handi bat, 2006an ez nintzen Himalaiara jun, ospitale batetan ukin ninduten 4 hilabete, eta gorra. Eta beti esaten dut, mendiak eman ninduen horretara, baino mendiak atera ninduen hortatik ere, azkenean horrelako lagunak eta kuadriak, mendiko kuadriak, esan zidan, voltatu behar dugu mendira, hori da zure bizitza. Hor laguntza izan zenuen. Eta, asko. Gertatzeana, buruak batzutan tramutxarrak pasatzen izkigu, eta inoiz ez nuke pentsatuko 2017an, 14.000koa bukatuta, ama izan da. Ama da horan bera igota daukazu? Ez, bida, hori izango litzateke erronka politia. Mendian segitu nahi, orain, ume txikia, oso txikia da, baina pentsatzen dut... Txikia, 3 aste, Zuzu eramango, ez da motxila, noendik, Himalaiara ez behintzat. Oraindik motxila nekiatzen zen. Otxabiora karri baino. Badao, etortzea. Ez, adibidez, irailean manijoa Islandiara eskalatzea eta umea emango dut. Aitarekin geratuko da beran, eta nera mak kritikatzen nago orain. Eske haze mutila inoela, oain garaiak beste batzu dira. Beste batzu dira, eta buelta total. Hoi da. Oso ondo, Edurne, pozten naiz, benetan eskertze dizut, esaten gailurra, Edurne pasaban, daukagu mendizalea munduko onena izan dakoa, eta baina, errespetatu dugu tripa, eta orain ja, orain bai joa, berak eta... Eskarrek asko. Pixka paseatuz, bazua zarantzez? Bai, etxeko martxan, eta, sekondo segi, talde politia zoazte. Suabe guaz, baina kate hori. Hola, asko gatzen bani mazate, ez dakit, gaur egitxiko zaten, baina... Baina gurea ez da bakarri martxa itea, edo gurea da mendia eta historioak eta jendea. Eitzein da, ondo pasata. Pasatzen dugu. Venga, Maxi musu bat eman, Mangoiot, zuen partez, agur. Venga, guazen. Izan da, banetzako, ikeragarria ez, bera nire aurren ikusteak, zirarra bat sortu dit. Azkaratera heltzear nago. Bertan zain daude Miguel Angelen emaztea eta Alpino Uzturreko lagunak. Dena ondo prestatuta utziko dugu sorpresarako. Apa, Irati! Kuadrilla! Aupi! Zer moduz? Gustora zaudete hemen, Ba, igual tierrakin da. Bueno, zuek zarete, ze klubekoak? Gu Tolosa Alpinoko Uzturreko, ja. Bueno, eta kontatu pixkat. Miguel Angel Amenabarro. Bai. Nor da? Nire herriko laguna. Hola, garai baten mendin Aralarren ibiltze ginen,
Geberrin bertan ere bai, gure solkarte bezala saiatu da batez ere transmititzen mendiko gogori. Legorretan gaztetxokin eta gero Tolosan ibiltze ginen pixka bat lagundu duzterak antolatu eta horrela. Eta zergatik eman nahi diozue sorpresatxo bat? Bere alegin horregatik. Horrexegatik. Bueno, eta zein da sorpresa? Sorpresa hemen daukago. Sorpresa izango delakoan gaude. Hemen duzka bere argazki badenetik, lehen Txato Agirrekin da, Tolosatik Arantzazua egiten duen irtera bat. Hemen Arantzazu da... Piriniotan... Bueno, hemen jartzen du, mendian bizi izandako guztiaren eskeronez, Alpino Usturreko lagunak eta familia. Zergaitik utzi zion pixkat mendian ibiltzeari horren beste... Operatu zuen aderatik. Aurrenak adera batetik eta handik 2 urtea bestetik. Eta horrek ja... Izan zen behantzako, gertatu zitzaionen operaziona, txekoen mendia juteik eta, ez zuen garbi esaten, baina behantzako notatzen zitzaion asko sufritzezula. Nola uste duzue hartuko duela sorpresa? Zugarrizko sorpresa, zeti... Gezurretan ibili zarete! Baten bati zitzaion eskapatuko zuen zerala. Konfesatzea jondarren gauden. Bai. Ez du espero, hemen egongo geanik eta gustu hartuko du lostet. Plana ondorengoa, diskutatuko zarete hemen itzaletan, eta Andonik esaten duenean, ase frontoi polita, hori izango da klabea, zeuek ateratzeko eta sorpresa emateko. Argi danak? Bai. Ze frontoi polita. Vale. Bai? Venga, badanak diskutatzera. Ni bani joa, beste aldera. Bale? Ondo izan? Bai, eskerrik asko. Iritsi gara 18. kilometrora, azkar atera. Miguel Angelek operatu osteko bere marka hobetu du. Bere emaztea eta lagunak behar bezala eskutatuta egongo aldira, ea dena ondo ateratzen den. Handi pelotan nahi gore, Den bai etzeot. Jode, apa, Non, ze, utziko aldi guze pelotan nahi Pelotan nahi utziko? Lastra emango jaitik sorpresat, eta, bizkat zai gaude nola atatzean, baina, nik uste asko gustatuko zaiola. Ze frontoi politia, Bai. Hemen zaigo, ze apostolari matzu... Ala, zer diok? Ez hau zain duzu! Ez hau zain duzu! No. Jende asko da, bai, Angel! Sorpresa bat hartu dut gaur, lagunak eta izan da ikeragarri. Ez duen espero, ez da inundik. Jende asko zion zai, Nik batez ez nekila. Beti nekin ibili dana, esan etorriko atzan da, ez zintzula ez da pentsature. Oainola azaldu. Ez zintzun, baina oin ez etorri. Garbi gehatu da, ez zula bat espero egizan. Hasieran sustartu du, baina poza hondi, ikusi da asko gustatu zaiola. Andoni, hitz batzuk egozuk... Bai, omenalditxo bat eginean, sorpresa pixkat emanez. Eta, famili Alpinoko launen partetik, eta aztu gabe, Legorretako gazteek, hainbeste saiatu ez. Mendi zaletasuna zehatzen da operi txiki bat. Politxe! Txalo hondi bat, hoi da! Hode, txatokin da. Mira, txato eta zaiozu, garriarena. Bai. Lehenengo eskerrak eman barrizkio, zelai ala bai. Bera izan da dautan antolatu dana, eta beregatik gertatuko zen, bestela etzan holako gauzik gertatuko. Haze oroitzapenak, oroitzapen politak. Haumekin, bai, ze politxe. Oso ondo, Miguel Angel, oin beharretzuna da, oin sorpresa guri eman da esan, amaroz arte jugu naiz ba. Gaur rekorra indezu, Nahi kaindez, bai. 12 kilometro, gehinaz, eta gaur ez dakit 16 ozen baten ditu. 16 eta erdi uste, duazela, beraz. Nahikoa. Bueno, pozik gaboltza. Oso, pensa. Guk segi, Marko, nik baude esperantza, gaur... Oindik baino lana, oindik erdi ere ez tezu egin. Erdi ere ez, ez pa esan. Mila esker, dan hoi, Ondo segi, bale, aio, Ondo segi, eskerrik asko dan hoi. Zoi. Irate! Andoni! Zemuz! Ondo, zibilizala horko paretak eta behiratzen, ala? Bai, izatotxo bota diogu aurreko egunen bota zituen zaparradakin, abertzen museoan, baina, ez asko guzti, da bakizu. Hemen guz, aziatzen egon behar. Ezin lasai eta bintzate, bueltaska txiki bat mendira bintzat. Andoni Ormazabalek, Xabi anaiaren gandik jaso zuen mendirako zaletasuna. Xabi estatuko lehenengo mendizalea izan zen Sobietar Batasuneko 5.000-6.000-koak igotzen. 2004 urtean, Txoiuren gailurra egin zuen. Zoritxarrez jeisterakoan bizia galdu zuen 23 urte zituela. Andonik bere omenez 8.000-ko bat igo zuen, Gaxen Brunbi. 8.000-ko bat
egitera jun eta hor agur moduko bat egin anaiari edo? Bai, behar non amor hori nunbaitetik atea, ez? Eta esan, bueno, ze hobeto, holako gauza bat itea, ez? Elkarrekin ibili gea, bide hau, omenaldi bat inbar dion dira nahi egita. Nea nahi hau itura zauken gaiura iristen zaren, jartzen zen zean, ez? Posiziontan. Eta hoxe, inon, iritsi nintzen gazen rombi gaiurarea, inon hori, eta utxune handia sentitu non egia da. Omenaldia lortuta zeon, baina nea nahi ez neuken erekin, orduan erantzun batzun bila jo nintzen, eta erantzunik etze honan. Hori pasa barra dago. Baina behartzen un berintzat bertara jun eta ikusi nola sentitzen zinen bertan. Hori da, zauri handi bada, bai? Eta zauri handik zikatriza uzten dute, bai? Pozolako gautzak ere denborak bigundu egiten ditu. Baina hor geratzen da, Eta bueno, esate zute, argazki hori utxunea sentitu non bezala gero urtetan. Ramon Ola Sagasti idatzi zuen liburu bat mendiminez, eta argazki hori jartzen do nahian historia bukaeran, ez? Eta kontatzen do, ez? Betxu, hor irrifartxu, Andoni, bizitzai irrifarra egiten, bizitzak irrifarra egin diezaion, ez? Eta esaldi hori hartu den niretzak. Eta oraindik ere Xabier gogoan eta proiektutxoak edo pixka gogoratzeko edo... Bai, liburu bat atea genuen, DVD bat ere, eta gauza asko ingen dituen, eta oin daukeu justo beka bat, atea degula Urretxuko udaletxetik sustatzeko pixkat gazten arten mendizaletasuna. Helburua hoxe da, ez? Gazten arten proiektuak bultzatu eta proiektu honena saritu, ez? Xabik takolo beka izan zuen bezala, guk hori nahi deu sortu, ez? Beka hori nahi deu sortu. Eta sortu da, osea, guai. Eta gainera Xabi gogoratzeko modu polit bat. Betxo, irati behin jentzun, esaldi bat gustau zitzatela asko, ez? Esaten zuen, bi aldiz hiltzen omen gea. Bat fisikok hiltzen gea, eta gero guretaz akordatzen den azkeneko pertsona, hiltzen danen, gure oroitzapena ere berarekin juten da, ez? Bani, hortan, padoket pixkat helburu. Hori ere hartu duzu pixkat zuretzako eta... Bai, eta saietzen ez pixkat bere oroitzapena bizirin mantentzen. Oso ondo, Andoni, pendiente daukagu hortxe bidetxo bat egitea, Bale, a ber, zure agenda hortan tartetxo bat bilatu. Tartetxo bat ingo dizut. Plazer bat beti bezala, Bueno, guapitxema. Urren arte, bai. Vale, venga, jo irati. Alain! Epe! Eguerdion, Eguerdion, Andoni. Ondo? Ondo, mentxe. Bazuazu martxan. Bai. Hanka bakarra izateko martxa honean zazu, Bai, pixkat naiz entrenatzen, naiz. Alain Irazu Tolosarrak eskuineko hanka galdu zuen kotxe istripu baten ondorioz. 20 urte zituen eta errekuperazio gogor baten ostean bizikletan ibiltzen hasi zen. Ordutik aurrera kirol munduan denetarik probatu du. Eskalada, piragua, eskia eta erronkak ere bete ditu. Le Manseko zirkuituan 24 orduz patinatzen aritu zen, besteak beste. Ohituta zaudezu ibiltzen eta kirola egiten, ezta? Bai, ja 23 urdingo ditut, horrela. Eta beti indezio zer, así que, bai, igeri, korri... Ez da geldion behar, ez da? Segi behar da, ez da? Bai. Ikusten dute buelta eman zen niola, eta... Ordu ezkeo dena positibo. Positibo? Bai, gauza pilo bat inditut, probatu ditut. Eta kirola izan da pixka zure iesbidea, eta kirolaria lehen bazinen o oain gehiago? Ez, oain gehiago. Oain gehiago, Bai, hau gertatu ondoren askoz gehiago, denetik pratet. Aktitude positibo horrekin hor egin dio berari aurrea egitea. Horrekin gelditzen naiz bere aktitudearekin. Zut bizi oain getaia bizi zen, ez da Marozkoa izan, Tolosarra izan? Bai, handia getaiarra dut, kantxe bizin, ja dozena bat urte. Hor getaia zarautze hoten da, ez? Bai, aurten apuntatu naiz. Ingo ezu? Bueno, asmoa edo. Eitu. Bai. Eta gero dakat beste espinita bat sartuta, herrian iten da biatloi bat, hondartzatikan moia igeri, eta gero herriai buelta bat, 3 kilometro erdi korrika, eta hori dena idetin. Oso ondo. Bueno, guk guain martxa pixka hartu dugu. Hor utzi ditugu, hor Miguel Angel da bere familia, eta ia behandu xamar dagoaz, da zure martxan segi. Bai, segizek. Oso ondo Alain, pozerez, Venga, Andoni. Aio, bai, agur. Bueno, gerarte, aio. Tira, ia ibilbidearen erdia bete dugu, Alain hortxe utzi dugu. Oraindik ondo goaz, baina badakitu hain arribetik gora aldapa latza daukagula, beraz. Izerdia eta nekea ere pixkat izango du. Eta hegoa izia, hau hegoa izia. Bueno, paraje honegatik merezi zuen, zoragarria dugu. Andoni erritmo honean joatea espero dut. Ni altzora noa.
Bertan 19. mendeko Europako gizonik altuena bizi izan zela kontatu didate. Altzoko haundila deitzen zioten, eta pelikula bat ere egin dute berari buruz. Haupa? Hola. Ze? Hola. Ze mouz? Txaldeon oso ondo, eta zu? Iritsi zarete. Bueno, iritsi naiz ni. Otxabiotik, onundik? Euskal Herri osotik, Andoni martxan eta ni ere bai, Bueno, eta zuek, hemen Pilar, zuzara, haundilaren familiako, urrunekoa, baino... Ondo, eta zuek biok, haundila pelikulan, haundila, Y-ekin. Momentuz bai, haundila. Zu haundila? Ni haundila. Izena, zueneko, baino haundila Miguel Joaquin, eta zu Joseba, baino Martin. Juan Martin. Juan Martinen papera egiten duzue. Miguel Joaquin Eleizegi, Altzon jaio zen 1818. urtean. Neurri gabe hasi zen, erraldoi itxura hartzeraino. Europako pertsonarik altuena izan zen, eta bere anaia Martinek plazaz plaza eramaten zuen jendeak ikusteko. Orain haundila pelikula ere egin dute, bere arrakasta eta gainbehera kontatzeko. 43 urterekin hil zen. Zuek ezagutzen zenuten? Altzoko haundilaren historia? Nik bai, zati ni hemen ondokoa naiz, eta txikitan eskolan erakuste ziguten, altzoko erraldoia zertan, eta gu, honi asko etortze ginen, bai. Dokumentazio pixkate egina zerokan pelikulan aurretikan? Bai, baina, enekin ze garaikoa zan zehazki, eta banekin, Europan zehar ibili zela, feriante modun, baina, xetasunak enekizkin. Eta zure kasuan? Nikidearik ere, ez? Eta nola prestatu duzu orduan papera, haundila izateko paper hori? Eta nik imaginatzen zintudan, haundilaren papera, haundila izango da, baina zer dira, efektuak edo grabatzerakoan zankuak erabilituzu, ez dakit nik nola izaten dan, baina... Danetarik egon da. Egon di efektu fizikuek, momentu nolako alturak hartzen eta beste batzuk perspektibakin ere jokatzen, eta gero egon da ere bai lan handi bat efektu bereziekin. Ja, behin grabau hostien, doble bat erabili dugu, hori jakina da, Saat deitutako argeliar bat, 22 neurtzen zela. Bai. Eta, orduan izan da apur bat danen nasketa hori saiatu gara. Zeman neurtzen zuen altzoko haundilak? Altzoko haundilak 2,42 neurtzen zuen, horrendik naiz urbildu eta kuriositatea daukat. Urbildu, guatzen igustea. Noraino iristen zaidan niri, igual besapea arraskatzera iritsiko naiz. Bai, eta pentsa, hau jaio zala urren gorten, 200 urte, karo. Eta gara egiten etzeon ez prentsaik ez ezer. Horrelako pertsona bateak guzteko, modu bakarra zan, in situ ez guztea aurrez aurre. Horretik ibiltzen zan, aipatu zuen Europan guztien, hau zan berez Europako altuna. Mumir zoltuan, ze gaixotasun bat eukizun. Bai. 222 hil arte azten jarraitu zuen. Aipatzen ari ginen, ez, mitoa urreala edan edo ez, baina hemen bagagu familia izan dako, zure familiatik dator, altzoko haundia, orduan. Ni beti pentsatu dut oso pobrea eta gozozea izan zela eta gozek egote zela, baina... Gozeak, ondo jana dago hau, ondikote. Baina kanpo eta bastante bide inda zion hau, eta gero tabakoare behin ez zitzaiola faltatzen. 3 pertsonan elikagaia behartzula. 3 pertsonan elikagaia? Eunen, bai. Ama jarri emizitu neun baten 3 kilo baburruna eosten. 3 kilo baburrun berentzako bakarrik? Kanpon jendea lanena izalako eta hiri emateko. Eta beak aterazten bitarten, bueltan etortzeko dena jan emitzizkion. Asi esker, apetitu ebazun. Bai, normala, hau mantentzeko. Eta gero gure jaiotatzen hiltzala, eta atxaldeko lauek eta laurdenetan zuken tuberkulosie. Niretzat familiakide bat ezagutzie, Pilar ezagutzie da, nire impresioa egiten dozta, errespetu bat esaten duzu, benetan bizi izan zen persona hau, eta hau bere odoleku da, zati baten. Zergatik ikusi behar dugu altzoko haundila edo haundila pelikula? Nik uste dut, historio polita dala, ezoiku, abentura bat da, garai hartako Euskal Herria ere ze ohitura, ze berba erabiltzen ziren ere, bai. Errexa ematen dan historia da, errex jarraitzekoa, eta irudi aldetik eta jantziak eta niretzat pasada bat, bai. Animatu. Etorri eta ikusi. Ez da kaskarra, inolaz ez. Ez da. Oso ondo irukote, urren arte. Urren arte. Ondo segi, agur. Jatorra neska. Bai? Jatorra neska etorri zeguna bisitan. Santa Barbarako ermita. Zer moz maite? Gogorra. Aldapau gogorra intzaizu, Nei bai. Bai? Bueno, ala ere... Hombre, eske zenbat kilometro eramaten ditugu ja. Nik uste dut 30 bat edola izango ditugula. Hemen aurrera dena bera da. Benetan. Bitaia,
Bueno, aldapa gogorra, baina bizizak ere une gogorrak ematen ditu. Zer da Juneren Negoak? Juneren Negoak da erreinderiko elkarte bat, nun ume gaixorik eta bere gurasoak laguntzen ditugu. Juneren Negoak elkartea, June izeneko neskato baten omenez sortu zen. Orain dela 4 urte minbiziaren ondorioz hil zen June, 2 urte besterik ez zituen. Orduan, bere gurasoek gaixorik dauden umei eta euren familiei laguntzea erabaki zuten. Hainbat ekimen egiten dituzte dirua lortzeko eta ospitaletan bertan ere laguntzen dute. Eta orduan dirua biltzeko eta erronkak eta antolatzen dituzuela, ez da? Bai, egiten dugu Juneren Negoak eguna, gero jende asko laguntzen digu, deitzen dute nahi dutela adibidez ziklo indor bat egin gure alde, eta joaten gara laguntzen diegu eta ateratzen duten diru guztia bada guretzat. Askotan kirolaren inguruan, ez da? Antolatzen dituzu, ez da? Kirolaren inguruan pilo bat. Eta orain dela gutxi egin dugu Ametsen bidea, Kalurekin egin zitula 120 kilometro, zeren Lezon ere bai dago beste mutiko bat, deitzen dela Markel Merino, eta berarentzat ordaintzeko terapia atera suit bat ere bai ateratzen dirua izan zen kriston egun polita gauza askokin, trainerakin da guztiz, Hori Lezon esan duzu? Bai, Lezon. Zuek egiten duzuen lan hori, borondatez egiten duzuena, oso polita izango da, esker honekoa, baina gogorra ere bai batzuetan, ez? Baldin badakizu zendatuko dela, naiz eta oso txikia izan, edo kablekin egon, edo eramaten duzu modu batean. Baina dakizunean, edo ez dakizunean zer gertatuko den, eta ikusten duzu, bai guretzat oso gogorra da. Naiz eta gogorra, da polita. Polita bezain gogorra, edo gogorra bezain polita esango du, ez da? Bai. Eta denbora eskaini, ez da? Eta, ospitalera joan, umea zaindu, egin behar dena. Hori da, gainera, nahi dezuten laguntza zeren guretzat importantea da, ez bakarrik dirua denbora. Eta gero ospitalean egoteko umeak ere voluntario izatea hori oso polita da ere bai. Oso ondo, Maite, jarraitu egin beharko du, Baina lehen dakagu gauza zuretzat, otei mesedez. Bai, ekarri dizugu. zuek ere sorpresatxua? Hombre, hau da gure azken erronkaren kamiseta. Hau da, bihotzetik ateratako erronka bat, Kalurena kontatu dizudana. Bai. Así que zuretzat. Ametsen bidea? Hori da. Ze taila da? Zurea. Ez que ikusten zaituta argala, orduan hau ekarri dizut. Zure begia dira, gero jantziko dut. Vale, oso ondo. Gero jantziko dut. Bai, ia sartzen zaidan, Ez dakit, Oso ondo, mila esker, Venga, guazen. Bai. Ze lan polita Juneren Negoak elkartearena. Argi dago laguntzeko garrantzitsuena ez dela dirua, norberaren borondatea eta denbora eskaintzea baizik. Horrexek balio du gehien askotan. A ver, pues para ir ahora ya muchas preguntas daré cuenta. Api! Kaixo! Zer moduz? Oso ondo, hemen goiza pasatzen. Zesa, hemengo antolatzaile? Hoitako bat Tolosaldea Sahara elkarteko kidea naiz, eta gaur goiz pasa tokatu zaigu. Beira, goiz pasa ederra. Bai. Korrika. Bueltaka ikusi dut hor. Hori da. Tolosa Sahararekin elkarteak hainbat ekitaldi antolatzen ditu ume sahararrei laguntzeko. Janari bilketak, kontzertuak, Saharako maratoia. Aurten familia gutxiago dago umeak etxean hartzeko, eta udan aterpe batera ekarri nahi dituzte. Aterpea finantzatzeko bueltaka ekitaldia antolatu dute. Zer da, bueltak eman eta bueltak emateatik euro bat. Buelta bat, euro bat. Eta nork ordaintzen du euro hori, nork egiten du buelta hori? Bi modu desberdin daude, batetikan. Gaurko eguna iritsi baino lehenago, Bolondresok babesleak bilatzen egon gara. Eta gaurko egunean taldeak antolatu ditugu kilometro guztiek egiteko. Denen artean 12 maratoi egin dituzte. 12 maratoi denen artean? Zenbat buelta dira horiek? 105 buelta, talde bakoitzak. Eta horrez gain, banako asko etorri dira, famili giroa, lagun giroa, Tolosaldeakoak, baina baita urrutitik etorritako jendea ere. Gaurko egunean ere goizean zehar galdetu digute eta zertarako da, eta zergatik aterpetxen, eta ez, zetikan ez familitan, da, familitako maila jetxi dalako, eta nahi badezute urren urterako parte hartu. Eta, giro polita bada, eta Tolosaldean ere, jende ezagun asko gerturatu da, eta horra adibidez, Abraham dago. Aiba, Abraham! Kaixo? Ze? Amentsen. Bueltak gala! Bueno, izerdi pixka botatzen. Bai, Saharan alde pixka bat, eta... Bueno, Ibon, zer modu zoaz? Ondo.
Ondo, guztua. Oinez ibiltzen zara, mendian ibiltzen zara? Baita, asko. Lehen gainera, alain irazu elkarrizketatu dut, eta parekatzerik ez dago, ezta? Baina zuk ere istripua izan zenuen. Motoko istripu bat. Zuk motokoa. Berak hanka galdu zuen, da zuk besoaren mobilidadea, eskubiko besoaren... Beti esan dut, besua galdu nula, ze besu honekin ordundikan, orain dela 12 urtetatikan, zer gutxi indezaket. Moitzeko mobilidadea dauket hau, eta listo. Ibon Mugertzak moto istripu larria izan zuen 21 urte zituenean, eta haren ondorioz eskuineko besoa elbarri gelditu zitzaion. Horren aurretik surfa egiten zuen, eta kirola zahaztu beharko zuela pentsatu zuen. Zorionez ordea, ez da hala izan, eta orain hainbat kirol egiten ditu, maila gorenean gainera. Zuk, hala ere, oraindik mina sentitzen duzu. Hori gertatzen da, ezta? Osea, besoa... Nik alainekin hitz egin dauket eta amputatuta dauden jende asko, igual ez daukete hankaik eta azkuriak edo... Sentitzen dute hor mina, ezta? Neri gelditu zaiten sensazioa hori da. Ez dauket sensibilidadeik, baina mina egite dit. Mina asko egiten dit. Asko, bai. Bai. Inpaktatu egin didana izan da, esan duenean, berak beti dakala mina. Gelditu naiz herrituta eta gainera inbeste mina gogorra izan behar da horrela bizi ere bai. Zuri gainera, hasieran medikuek eta animo asko ematen zizuten. Egia esan oso erresa etzan izan. Lehenengo 3 egunetan, gaina lesioa hain arraroa zen, aiatze zian eta esate zuen, esto bete akostumbrándote. Bizitza guztiako esate ziaten zala, abertze kirol egiten nun, eta esate ziaten, zuk surfa egite duzu? Aztu zaite surfaz, nola besua behar dezun. Medizinaldean nik uste dut hori asko landu beharra da, hola. Eta hori garrantzitsua da, ez da? Bartzelonako medikuak adibidez esate zian, lasai asko juteko, kirola egitea, mendia probatzeko, eskiatzen probatzeko, dana probatzeko. Eta kasu egiten nion, Bai. Eskalatu egiten duzu? Baita. Eskiatu, snowa egiten duzu? Bai, debutatu dut Europako kopan, eta 10. postua lortu dut munduko txapelketan. Ondo kategorian da. Oso kontentu. Aurten irabazi dut Espainiako txapelketa, baina gehiago nahi dut. Bestela lan aldetik eta orain langabezian zaude, ez dago errez, ez da? Ez dago errez, minen gatikan lan bat baino gehiago oso ondo eta oso gustoan nengona utzi behar izan dut. Soluzioak emate izkizu, baina nik oso kirolari gehiago naiz eta soluzio hauek damakie kirola ustea eta, Kirola ustea, bai. Ze izango litzake, markapaso santzeko bat jartzea txip batekin, eta proba. Okeran, kasi tarteka mina, baina kirola ematen dizu. Kirolakin lan du, min horren kontra borroka egiteko. Primera dut zaigu guri ere, Aktitu behar zeona. Venga, besarka baina zu. Oso ondo. Pozten nahi zukin egoteaz, nik gehiago. Nire endorfina kargatzen nahi naiz nire. Goze. Ale. Bueno, albiste hona dauzkagu, Ia Gaztelura iristen ari gara, eta batez ere garrantzitsuena. Hemendik aurrera ia dena aldapa behera da. Eta ia esan, hau astetik astera gogorrago egiten zait, Ia azken aurreko gailurra martxan, eta martxa honetan ez dakit hurrengoa bukatuko dugun, Baina merezi izan du parajea zoragarriak, eta konpainia, haze historio politak, eta indarra izugarria. Gailurra martxan, baina goiti beda, Gaztelu aldera guaz. Bale, Ibon, uli, Bai, hau da 14 ordutako lehenengo geltokia. Handik etortzen gara normalean, eta gaur kontrara guaz, usuak udazkenean bezala. Atzea buelta. Maite, ondo zoaz? Ja, bai, Kamiseta ondo daukat? Zaude oso guapo, Zure talla eta guzti. Guapo, bai, baina ondo daukat kamiseta? Oso ondo. Moderno. Gezurra zentia zu. Eskarrik asko, zu ere oso guapa zaude. Bueno, Blantas, ez abiltza hemen bueltaka. Korrika pixka bat, Sahararen alde laguntzeko azkenean, herrialdea ez da bakarrik herrialdea, baizik pertsona dira, ez? Baita ere. Hanbeste jende etxetik kanpo eukitzea ez dut uste oso nahi. Botatzen. Hori da. Abraham Olanoren ibilbidea Tolosako Oriako txirrindularitza eskolan hasi zen. 11 urterekin apuntatu zen inori ezer esan gabe. Profesionaletan 10 urte egin zituen. Espainiako itzulia eta Italiako giroa irabazi zituen. Munduko erlojupeko txapelketa ere eskuratu zuen modu harrigarrian. Gurpil bat zulatuta zeukala.
Hori nola lortzen da, nola egiten da? Burugogorkeriagatik esan, bueno, ezan aukera gutxi zegoen ere bai, geratzeko, atzetik Miguel eta Pantanita zetozten, eta azkenean, aukera bakarra hori izan, ez buru berrari biziketaren gainean aukera, pixua alik eta aurren jartzea, atzekoa pitxatu nuelako. Gelditzen manitzen ez zidan denbora ematen bizikleta aldatzeko eta rueda aldatzekoa, beraz, Hori izan zen, aukera bakarra dago. Aurrera eta hori da. Da, kontatu pixka, garaietatik ze oroitzapen geratzen zaizu? Sufrimentu asko, baina azkenean sufritzen bali mazu eta gauzak ateratzen bedera, sufrimentua azte ditu zaizu, ez? Baina gehiena oroitzen naizena eta oraindik kontaktua duguna, azkenean, munduan zer egin dituzun lagunak, ez? Bai ekipoetan ibili dituzunak eta gero, ribalak izan dianak, baina baita ere bizikletatik kanpo lagunak egiten dira. Arerio taldeak kide baita ere, ez? Hori da, Jalaberrekin eta hori noizean behin hitz egiten dugu. Topo egiten duzunen, kriston besarkadak eta oroitzapenak eta bata bezen bataia kontatzea. Eta utzi ondoren eta nola bizitzen dira momentu horiek? Ondoren badago utxune moduko bat? Utxune oso handia goten da, eta gehiena, goi hartzuna eduki duguna edo ospea izan dugunak, igual ez hainbeste, baina jende asko dago txirrindularitza guztien duena, segitu jarri behar duela edozein gauzetan lanetan, eta orduan esan duzun bezala, deskonektatu egite dute txirrindularitzaz erabat, ez? Hasieran erabakia gogorra izaten da, ez, bizikleta ustekoa, baina, esaten da bezala, kirol mundua bukatu egiten da, bizitza jarraitu egiten du, inor ez dago prestatuta horrelako aldaketa bortitza eta gogorra soposatzea, ez? Eta bizikleta utzita eta ontxe korrikan eta hasi zara, ala? Ez, gehiena bizikletan ibiltzen naiz, korrikan izan behin, negu apartean ibiltzen naiz igual. Ez zenion mania pixkat hartu bizikletari horren beste denbora hor gurpil gainean eta? Hasieran bai, lehenengo urtea hola izaten da pixka bat deskonetatzeko eta hori, baina berriz bueltatu gara, bizikletan ibili geha, Gaboneko selekzioekin ibili naiz, Afrikan, eta horregatik esatezu, herrialde horiek oso zanpatuta edo eta laguntzen zen pixka bat. Laguntzeko edo, ondo. Hemen ari gara itzita pitz, baina, Zeo zertara etorrik gehala, ez? Bai, ez da? Bai, guazen korrika pixka bat. Ni animatuko naiz. Venga. Zuia berotuta zaude, suabe, eh? Pare bat ingoiteu, venga, guazen. Ederki. Bueno, Gaztelu, harriz eta arbola zinguratuta da, hori nahi gustatzen zait, Bai, eta lasaia lekua eta. Apa! Kaixo, ondo? Ez da dintz. Hementxe, bizikletean buelta bat ematen. Ez da guzti dezu? Bai, hau... Tolosarra? Bai, Tolosarra naiz, bai. Bueno, venga bitz. Zuzea zabiltza, entrenatzen o...? Bueno, bidea jotxo batin alforja kentzeko neuken bizikleta eta pixkat hautxe kentzea. Bideiaria? Bai, pixkat ibili naiz, bideiatzen ez da, bideiaria naizen baino ibili naiz. Tolosatik urruti? Bueno, Tolosatik abitu eta urrutia junitzen, Tokio baino. Tokio? Jo, tokitan da hori, Bai. Tolosa Tokio, Bai. Junda, konkontuatu nintzen ni. Lander egia duela 11 urte joan zen Ingalaterrara ingelesa ikastera. Bertan 5 urte pasa eta gero lagun japoniarrak egin zituen. Orduan sortu zen Tolosatik Tokiora bidaiatzeko asmoa. Bizikleta zale amorratua zen eta bidaia horrela egitea erabaki zuen. 2014an hasi zuen abentura eta 28.000 kilometro egin ditu guztira. Kilometrotan zen bada hori, 42 baino gehiago? Bai, pitxin bageixo, 28.000 kilometro. 28.000 kilometro. Bizikleta honekin, hola, ez da Bai, honexekin behakin. Zenbat kubiertatu zen ilun? 3 pare. 3 pare? Bai. Bueno, merke, ez? Bai. Bakarrik guan zinen? Bai, biden jendea zautu nun, baina abitu bakarrik initzen eta agiotarteka jendekin ibiltzeko aukera izan nun. 6 hilabete edo pasatakon Turkia ingurun eta beste bideiari batzuk ezagutu nituen eta ez ditzen beti bakarrik ibili. Zenbat denbora pasatu zen nun? 2 urte eta erdi. 2 urte eta erdi? Tabako bila jetxizan nula bezala, ez? Gau baten tabako bila zijoala eta 2 urte eta erdi. Tabako esita bueltatu nintzen, batu guzti bueltatzen. Piskat saiatu nintzena zen, banekin bidai luzea izango zala, eta gaztuk murrizten, Saiatzen nintzen kanpinen da erabiltzen, nire jana neroni prestatzen, posible da nahiko eroso bideiatzea eguneko 10 euroko aurrekontukin, eta gero hasian aurrea junala, guendik gutxigo. Hor bidean, herrialderen bat aukeratu behar bazenu edo ezakit? Iran aukeratuko nuke. Iran? Bai. Han etxen bezala, sentitu nintzen eta gonbide ponesko luzatu zizkiaten behien etxetan gehatzeko eta bertako baldezela sentitu nintzen. Gero beste herrialdeek arrazoi ezberdinengatik arreta etxun diate Indiako kaosa, itzuliko nitzateke, baina hasieran gogorra izan zen. Oso ondo, Lander, nahi badezu, 10 arte gurekin etorri? Bai, jongo naiz. Hemendik aurre aldapan bera, oseak bertan daukagu. Zaien hain dauket. Venga, guazen ba. Sondo, venga. Tira,
Hau bai dela azken txampa, oaintxe amaroz ikusten ari naiz hor, eta, bueno, oinetan babaren bat, giharrak nahiko jota, baina, bueno, uste dia beste martxa bat bukatuko dudala, eta ondo, egia esan nekatuta, baina gustora. Haure egin dago, Ja! Iluntzen ari du, eta Andoni helmugara iristear izango da. Martxa luzea benetan gaurkoa, 42 kilometro pasatxo. Ase makina, Andoni. Lortu dugu berriro ere, bai, 42 kilometro bete-beteak. Martxa gogorra izan da, nekatuta gaude egia da, baina egun zoragarria pasa dugu. Benetan, bihotzera iristen diren istorioak entzun ditugu gaur. Gora Arasesko itzulia. Bueno, bazen garaia, Andoni, kuadrilla, Somos junda. Berandu baina seguru. Bai. Bai. Eguna izugarria izan da. Nekatuta nago, baina notaren bat eman behar badio egunari 10-rekoa izango da. Martxa oso polita, leku oso politak eta konpainia paregabea. Gure giroa izan da oso polita. 42 kilometro, baina pena merezi dute. Beste bat egin dugu, Irati, Beste martxa bat, Andoni. 7. izan da hau? 7. Azken aurrekoa. Hori da. Oraindik indarri geratzen azaizu. Gaur ez, baina gaur 8 beharra da bai. Gaur 8 beharra da bai. Ondo. Egin dugu berriro ere, Beste martxa bat. Nola? Gailurra! Martxa! Venga! Oso ondo! Arases, Tolosaldea, mendizaletasuna, ez da ez kasualitatea, mundu mailan 14.000-koak igotzen lehen emakumea, euskalduna eta tolosarra izatea. Zorionez Euskal Herrian, gero eta emakume gehiago ateratzen da gaur egun mendira. Eta hoien guztien ordezkari, enbaxadore, hortxe irudikatzen dut gure Edurne, bikaina emakumea. Tartean, une gogorrak pasa zituen, krisiak, baina hemen nork ez du horrelakorik bizi izan. Gizatiarrago bihurtzen du horre gainera, ezur haragizko, eta orain ama izan da gainera, 8.000-korik ederrena hori. Gaurko gailurra, zuei, emakume mendizale guztiei eskintzen dizuet bihotzez. Gogorrak zarete gero. Eta hurrengoan, azken gailurrian ikusiko dugu elkar.